Smart kalea bottom-up edo goitik beherakoak izeneko Donostia sustapeneko proposamen berritzailea da. Haren helburua hiriko esparru bat aldatzea da, bertako eragile desberdinek parte hartzeari esker. Hiritarrak, negozioak, enpresa teknologikoak eta udaltzaileak. Smart kaleak ingurumen jasangarritasuna, energia eraginkortasuna, hiritarren parte hartzea eta gardentasuna sustatzen ditu, tokiko laguntzaile teknologikoen puntako teknologia erabiliz. Smart kalea 2014 urtean ezartzeari ekin zion kale nagusian eta emaitza onak ikusita, hiriko beste auzoetara eta kaleetara eraman da. Esaterako, altza edo antxo jakituna kaleetara. Hiritarren maila politikoa eta udal teknikarien artean sozializatuz. Kale batean soluzio desberdinak murgiltzearen ideia esperientzia pilotu gisa erabile da. Eta hortik beste hirietara ere estrapolatzeko bidea erraztu duen know-how bat lortu da. Donostia hiritarren bizi kalitatea hobetzen duen Smart City bat bilakatzea. Aurrezte energetiko eta ekonomikoa handitzea den da, etxebizitza eta hiriko azpiegituretan. Energia eta jasangarritasun alorrean hiritarrak eta dendariak sentsibilizatu eta sustatzea. Negozio aukera berriak sortzea merkataritza establizimendu, laguntzaile teknologiko eta hiriko enpreseterako. Smart kalea proiektua lankidetza publiko-pribatuan oinarritzen da, non hiriko esparru geografiko batean elkarrekin bizi diren eragile guztiak barne hartzen dituen. Hauek dira Smart kalea proiektuaren jarduera eremu nagusiak. Energia eraginkortasuna, IKT eta azpiegituren ezarpena, eta datu integrazioa eta monitorizazioa. Dendei eta etxebizitzei banakako energia eraginkortasuneko aholkularitza zerbitzu bat eskura jarri zaie. Kontagailu adimentsuekin eta energia eta ur kontsumoak monitorizatzeko plataforma batekin batera. Bestalde, energia elektriko berdea taldean erosteko ekimena eginda dendarien artean. Erabiltzaile hauek dagoeneko dituzten ekipo eta instalazio desberdinak optimizatzeko zerbitzua erabil dezakete eta ondorioz kostuak murriztu eta ingurumen praktika hobeak lortu dituzte. IKT-en sustapenaren bidez, dendariei euren lehiakortasuna hobetzeko aukera ekartzen dituzten erreminta berriak eskura jartzea bilatzen da. El proyecto Smart Kalea nos ha permitido trabajar dos áreas principalmente en calzados ZM. La primera en la eficiencia energética y la segunda en el marketing digital con relación a los clientes. Entre varios comercios que nos ha organizado Smart Kalea hemos conseguido bajar el precio anual de la tarifa entre 900 y 1.000 euros anuales. Fuimos asesorados en el posicionamiento de Google, cómo podíamos hacer una mejor exposición dentro de la vía online de nuestra página. Se colocaron unos sensores en las entradas de la parte vieja y te da el flujo de gente y te da también a qué hora se mueve la gente. Energia hobeto kudeatzeko helburuarekin, argiztapen publikoa argiztapen adimentsuarengatik ordezkatu da. Horrez gain, bestelako ekimen teknologikoak burutu dira, bai hiritarren eta bai bertako denden egunerokotasuna hobetzen duten eta kale eta auzoetako komertzioa suspertzen duten erreminta berriak frogatzeko helburuarekin. Sentsore desberdinen bidez, pertsonen joan etorriak neurtzen dira, negozioei eta dendei datuak emateko helburuarekin, euren lehiakortasuna hobetu ahal izateko. Donostiako dendarientzako banakako aholkularitza eta prestakuntza desberdinak burutzen ari dira. Hauen lehiakortasuna hobetzeko eta dendetan erreminta teknologikoak ezartzeko helburuarekin. Horrez gain, smart produktuen edo zerbitzuen ideien lehiaketa bat abian jarri da. Enpresek hiriko benetako inguruetan frogatu ahal izateko. Smart kalea proiektuak smart plataforma integral bat dauka, eta hari esker proiektuko datuak era anonimo eta agregatu batean monitorizatu daitezke. Beste informazio iturri batzuekin gurutzaturik balio erantsiko adierazleak lor daitezkeelarik hiritarrei eskaini dakiekeenak. Plataforma honek eskainitako emaitzek aurrera pauso handia suposatu dute hiritarrei zuzenduriko gardentasuna hobetzeko eta sentsibilizazioa, ingurumen kontzientziazioa eta beste hirien arteko konparazioa sustatu eginda. Smart kalea proiektuari esker, tokiko enpresek, hiritarrek eta udal kudeatzaileek teknologiak eskaintzen dizkigun abantaila ugariak eskuratu ditzakete. Lankidetza publiko eta pribatu arteko eredu berria bilakatuz eta hari esker, hiria smart eremuan kokatu daiteke.